Bueno, gutzate gauz polit bat da, egi esan nahiko lasai gaude, da lasai ongo gaz, egi esan ez daukegu galtzeko askorik, eta bueno, gutzat premio bat da finalen egotea, eta hola planteatzen du. Ondiok asko falta finalerako, eta ez nahi bate nervioso, ez? Apurbete hori, egunero medio ekaz, baina, bueno, aste honetan kenduko doguz, eta aurrengo astien ikuste dut, lasaiago ibilikoa. Berak dekon karakterra gaitik eta transmititzen dago, ez? Bere positibismo hori, bere borrokatzeko grina hori, eta egi esan oso pozik lehenengo txapelketa beragaz jokatu izena. Ez, egi esan ez, baina bromatzen ondu ginen lehenbiziko partidu jokatu ginunen, bere laun batzukin apaltzen ondu ginen partidun ondoren, da, bueno, Mikel lehenbiziko urtea zela eta ez dakit, ilusio fiktizio bat zeukean, ez? Txapeldun geldituko ginela bezala eta nik esaten, txapeldu, ni lasai orai, txapeldu, ni partidu batzuk irazten bat jure ez da gutxi izango, egi esan ez ginen espero, ez? Hain aurrera iatzea. Bik, ez? Nik hasieran kostazitzen bizkoa lautardikoan ondoren joku hartzea, da bera hasieratiken partidu batzuk onak, bestek ez hain onak, normala denez, gaztetasune zaparte ere hori pasatzen da, ratxa horik izaten dit, eta, bueno, lehenbiziko urtea izan da, oainiken normalagoa da hori, eta gero ja pixkanaka joku hobe erakusten, eta, bueno, txabelketa oso ona indu. Bai, azkenien, pentsatzen duen duen, irutik bi puntuekin eta Aimarrek irabaziz gero kanpoan geldituko ginen, baina, bueno, suerte hori be gure alde egon zan, eta egizan oso pozik hartu ginen azpekoen garaipena eta zelebratu ginen apurbet. Bueno, lehenengo partien eurek asko jokatu zeurien. Zabaleta Kristian partidua izan, lehenengo partia bintzat, lehenengo partia luzie, eta jaka demostratu dago, oso ondo dauela, tanto errez amaitzen dauela, eta ni lehenengo partia ez nintzen oso gustura gelitu, ez, faio batzukin nabesan, jakari pelota ora hurrien itxi, da gero eurek apurret berain zaurien oinatz gehiago sartu zen, eta nire apurretu eta honetzen da, justo, hor momentu klabe bat egon zen, eta horre utzi genio, eta gero ja hortik horrela beto. Bai, dudik gabe oso zaie, ez? Ezin ezko ez da inorre irabaztea, baina oso zaie da hola bakiu. Beak garantia hundik ematetxue, bi jotzaiek handinak die, bakoitze bere lekun distantzia hundik irikitzaitxue, eta mentalki ere oso gorra die. Demostratu, zentratuta jokatzen bakiela, ez dituela papelik galtzen, eta fronton hontan gainea, frontona ez dela azkarra eta oso regularra dela, nik uste partidu oso komplikatu dela, gaina fronton honetan karga hartzen du pilotak eta altura handi dauke, eta behak indarra handi dauke, eta partidu oso zaila dau. Baina, gure partidu iteateko beldurrik gabe, eta faktore batzu gure aldi etortzen dien, eta txapelagatik borrokatzeko aukerak batxun. Baina ez da erresa, ez? Beak defenditu asko egiten du, baina fronton honetan beste fronton baten balitz beti min gehiago egiten diozu, baina hemen denboa ematzen du defenditzeko hori, eta irrik aurretik dena enpalmatzen du, eta gero bainatek enpalmatzen ez tonare da aukera emate izona zuri sartzeko hori, da pilota guztik okerrak eta ikututa etortzen di, eta horrei zerbait petroleo atatzea hortiken oso zaila da, ez? Eta, argi dago, bikote ikaragarri osatzen da. Mikelek bote gehiago pilota behar du, hain zekena etzala izan, baina, gutxi gora bera gaur egun ez da ere, nahi beti gustatu izan zaiten material agresibo hori, osak, hor arazorik ez dago, ez? Pilotak, salida gehiagiko pilotak ez dituatako, bestela beha ikargatuko edalako dena, errexago. Aparieta izanen da, bakoitze bere herrin, eta, aste hortan beste apari bat elkarrekin. Bakotxa beraldetik eta gero beste bat elkarregaz ospatzeko txapelketa, eta gertatzen dela ospatuko dugu. Inatzek esan dagoena, hori oso zai ikusten dut. Bastante indot lehenengo urtien finalera heltzen, eta saietuko naz momentu hau disfrutatzen. Alba hori kantxan tope urtengo naz, baina, ez badut irabazten gustora indako txapelketaz. Pelotari moda asko daude guain, gazte oso onak daude, eta behak modan egotean normalagoa da.
Eta, bueno, ni oso pozik ez, Lauterdikoa irabazi ondoren binakakoan finalan egotean etzat haundie da. Eta, bueno, ratxa honak inabile eta, bueno, ratxa honak eta txarrak etorrita joan iten di eta, bueno, honak dienen aprotxatu inbar da. Joan ez erotea bestetzat ona da, kirol arloan, kirol ikuspuntutik eta Aimar, guainiken maile oso ona ematen nahi da, baina igual ez da hobere momentuiko beren, ez? Hoi argi dago, ez? Baina, bueno, uste ez daudela guain momentu hortan beak bakarra. Nik uste gaur egun pilotari generazio berri hontan txapelak borrokatzeko pilotari asko daude eta, bueno, momentu hontan nahi tokatzen nahi zaitor finaletan egotea, baina beste pilotarik latzak die eta edozein momentutan beak jarriko die finaletan.